Kaixo, Gaztezulok hainbat galdera egin dizkit, eta hauek dira nire erantzunak, nire perlak. Bueno, balinbon oso profesional gara, oso fina aritzen gara, denok. Esango nizueke ez dagoela hankasartze handirik, eta egotekotan ni izango nintzateke hankasartze gehien egiten dituena, egia esan. Ez da bat ere erraza izaten saio bat gidatu hor pinganilloa publikoa kamarak dena. Bueno, alaxe izaten da, baina formatuak berak, lehendaitak eta umoreak eskaintzen dio akatsari eta hankasartzeari tarteari bai, beraz? Opa! Benetan zaizeko zein gonbidatuk harritu zaitu gehien eta zergatik. Esango nuke gonbidatu gehienek harritzen nautela onera, baina badago bat duela bi denboraldi gurean izan zena, eta bera da Azpiazu Fitness. Oso onera harritu ninduen, saioan zehar unkitu egin zen, eta bere bihotza ere mahai gainean jarri zigun, eta horrek behar bada bere inguruko aurreiritzia hautsi zidan, eta harritu ninduen, bai? Hau Azpiazu. Argi eta garbi, bidaia bat egiteko pertsonak aukeratu beharko banitu, Malen Altuna eta Oihanen Alonso nire podcasteko kideak izango lirateke. Baina, originalago izate aldera, aukeratuko dut Iban Garzia. Ibanek bidai pila bat egiten ditu, kriston eskola dauka, esperientzia, eta naiz eta uste dudan nahiko desberdinak izan gaitezkela, kriston parrak botako nituzke berarekin, eta oso ondo pasako nuke berarekin. Iban, gonbidatu. Nor da zure euskal umoregile kutxuna? Zalantzari gabe nire euskal umoregile kutxunena Antxon Telleria da, beste hainbat euskal umoregile kutxun ere baditut, nola ez? Baina, Antxon izan zen stand-upa euskaraz ikusi nuen lehenengo aldia, bere ikusi nuen, eta zorionez ere gaur egun bada lankide eta laguna ere bai. Beraz, Antxon esango dut. Aupa Antxon. Aupa. Zer da parrandan gertatu zaizun gauzarik bitxiena? Parrandan gertatu zaidan gauzarik bitxiena akordatzen naizela, ze ez da bat ere lan erreza batzutan akordatzea, apologiarik egin gabe. Esango nizueke Lesakako San Fermin batzuetan, hor parrandanen bilela kriston tripako mina hasi zitzaidan, ambulantziari deitu genion, urgentzietan amaitu nuen nola sondatuta, eta medikuak esan zidan, idorreria, kakaz betetan nengoela. Beraz, ura asko edan, barazki asko ere bai, zaindu zaitezten. Otordua prestatzeko gogorik ez daukadanean, olako luzoker bat hartzen dut, entxaladita bat egiten dut normalean, eta bestela, urdaiazpiko bokata bat, bai, hori izaten da ona. Txortan egin ezkonduela hil Malen Altuna, Flako Fonki eta Inigo Etxezarreta. Argi eta garbi baten bat hil egin behar badut, Inigo Etxezarreta izango da, sentitzen dut Inigo, baina 180 zurekin ezkondu nahi du, beraz, nik gaur zu hil egingo zaitut, bestetik ere beste bi hautagaiak kriston ari direlako. Txortan egiteko, Flako Fonki, argi eta garbi. Eta txortan egiteko eta ezkontzeko ere bai, Malen Altuna, Malen Altunarekin bizitza nahi dut, zaitut Malen. Eta hauexek izan dira nire Gaztezuloko perlak. Eskerrik asko, agur!